Kaixo Txoriene bariko aldu da, Zigoriturrita. Bai, hemen dugu bariko ostirala gurekin eta astebukara ate joka. Hori da, eta asteko azkenengo eguna ospatzeko, olako errezeta exotiko bat, badala asteburuen itxeko behitu ideia, askotan, igual, astien zier ibiltzen gara itxen, egunerokotasunien jaten dugun gauza, dirista batzuk, oi askua holan gixatua, arraina laban, da betiko errezetak, baina asteburutan gustatzen da probatzea gauza berrixak, denbora daukosunean, erosketak itxeko lan gauza desberdinak, eta gauza desberdinak probatzeko. Eta kasu honetan, eindot, indio jarra, kurri saltxan, baina ez betiko kurria. Izango da, saltxa berri bat, egotela kurri saltxa mangoarekin. Kombinazio hori inguruan hasialdetik eta nik jaten da, eta asko gustatzen da. Eta horregatxik, emote dutza ikutu bat, ez dakitunan freskua, ikusiko zu. Eta lagungarri moduan, zer emango duenek? Lagungarri moduan, beti arroza, noski, baina, arroza kasu honetan ingo, tapurtxo bat desberdina, ez dute sekula prau, tipulakin, gurinakin, holan laban, da, eingo. Oso, ondo? Venga, bota bertxua. Gurinakin lehengo kasola txiki baten tipula erdia zuestitukot. Gero minutu pare baten arroza gehitxu, gatzakin da eskaiakin, eta salda beroakin bustiko 6-7 minutuan zubizian kosinatzeko. Gero 12 minutu labian errekot, 160 graduan. Bitxartian sartagin baten indio erra kosinatuko eta gorde. Sartagin berian jengibria da tipula ondo erregoziko eta jarraian koko esnia, barazki salda eta kurria botako. Irekin aldi bat emongotzau eta aragisa eta mangua gehitxu. Saltxa urritzen utziko, krematxu geratu arte, eta gero plater baten oinarra izan arroza jarriko, indio jarra gainean eta anakardoekin zerbitzatuko. Beraz, azteko... Osondo? Holan, salda berotuko, gero arrozan dako, bai bideugula, hori apur bat salda eta gotatzen danean, bere egotia. Ni batzutan astu itxan jat, eta orduan hotza jartze dotzat, horrek gero arroza emote dotza, hori da, arroza mostu itxen da berriz azibida irekin aldixa, orduan hori besta ez da guztizona, beraz, salda... Gizakiak egiten duena da beti ikasten joaten da. Nahiko berotxo dau, baina... Bada espada... Gure irakaslea, Josebak esaten zuen moduen, salatein behar dago, botatzen dozunean. Horroain behar dago, beroa daukada da. Labean bukatzeana, arroza askotan bukatzen dauz. Fideuak, arrozak eta jatetxe askotan da, askotan iten dira labean, eta ona daukana da normalean, egiten da, batzutan lapikoak, ero kasuelak, ero sartaiak, ero batzuei, segun zein darriten dioten, onolako kalidadeko sartaia daukaten, azpian itxatzi egiten da, labean hori ekin egiten du, eta gainera, ez da sokarrat bat, baina egia da, gainea ere, arrozan gainekaldea txigortu egiten da, ez? Eta paellak eta holan toki batzuetan da, labean bukatzen dituzte. Emote dutza oso ikutu ona. Oso, baina gero kontu zibilibidana da, ziontxe igual jendiak txorien ikusita probauko dau, ez erabili edozein sartai ezin da labien sartu, gero hori, izan daike arriskutsua. Alegia. Zigorreko intxe dakutziko zen zein, plastikoa baldin badauka, hau silikona da, eta hau ziurrenik sartu alko zan, bada ez gara arrisgatu. Eta ez du sartuko, baina uste du agian ere sartu alko zan. Baina, holako zerbait, jendeak hartzen dut, nik ikusi ditut, lapikoak eta heldulekuak plastikozkoa dauzkatenak eta hartuta labera. Eta orduan iten duzu kristo bat hor. Urtu injate hor silikona asko hori. Zaila raroa dago etxean. Nola ez da egongo. Horrekin kontu zibili, eta orduan horretako, perfektua dira, betiko paella egiteko, betiko metalesko horiek, hoi edia perfektuaz, heldulekua eta danak horrek prestatuta daude azkenean, txingarretan, ero zu bizi gainean arroza egiteko, ez? Orduan, holako bat, ona izango zen, baina bestela, guk holako sote bat, ero holako sartakin bat, heldulekua beti metaleskoa ero daukana, Hori da. Eta ontxe, hori, tipula errixa sartuko kosinatzen, gurin apurtxo batekin, honen gurin, errixakin edo, eta ez dugu gura holan tipula asko erregostia, ez dugu nahi karamelizatua edo gorritutan, nahi dugu gehiago transparentek eratzen den momentu horretan, beraz, bizpairu minututan, listo. Eta hori gongo, gure arroza, azkenean, indian beti laguntzen da kurriak eta, azkenean, nahiko pikantiak izeten die, berez, bai kurriakin, bai ogixakin. Hidrato bezala, kompainia hona da. Bai, eta azkenean, ezin dugu aztu, arroza da munduan gehien jaten zen, zerealea, eta mundu guztian jaten dute,
erresa dalako prestatzen, oitxura hori dago. Egia da, bitu, lehunen artikulu bat irakurtzen, eta hasien, lehen, haragi, niko gaur egun jaten denan, baino, niko gutxiago jaten zen. Jaten ziren, asko, barazkiak, bertako, zerealekin eta asko elikatzen ziren, arraia eta holan, baina haragiak gaur egun jaten den, hori gehiago izan da, Europarrek eraman dugun zerbait, gaur egun horren beste haragi, eta horretik gaur egun mundu mailan horren beste esplotatu da haragiaren jate, zabaldu da, esageratua mundu guztian, da hori da, ez da asiarren errua izan, baina bai da, azkenean, guk hemen, egia da, asko gehiagi jaten dugula, eta hori, pixkanaka jetxin behar da, nik uste. Hori bai nahiko berrixa da, lehen jaten zan, hori, porru patatak, babarrunak... Hemen urte batzuta damazkigu, egunero jendiak egunero jan behar du nahi eta nahi ez haragia. Lehenetan jaten besta... Lehen, diru, presiogatik, eta zauenian posik, eta hori, baina gaur egun gehiagizkoa da, eta bueno, gaur egun eskuragarritan daukagulako. Indio jarra lehen ez zauen. Nera itita Jesusek hori erlazionatzen zauen aragisa jatia, aberatsa izatiakin edo, egun bereziekin. Egun bereziekin da ondo egotiakin. Orduan, berak pasau zauen olako gozia zauen pasau, baina zebeti hau izan zerrisa da, baina, bizi zauen hori, porru patatak da babarruna jatia askotan. Eta, nausisa izan zanean, aragisa isa egunero jaten zauen, eta egun baren baten, igual nira mama Juanitak prestatzen zauen ez dakit. Tortilla patata bat, da tomaten ensalada bat, holan, aragi barik, eta bestiak eskatu, Juani, zer pasau da gaur, diru bari gauz da, beti izaten zain broma moruan esaten zaben, baina azkenian, broma da broma artien hor basauen benetazko zeo. Hombre, baserritarrek behia ez izut, aragia behia behar zuten esnea aukiteko, txala izaten zuenen, ura hilko zuten, eta ura, mantentzen zen, zekar, oskailuak etetzien ongo garai batean, da ura konserban da, eta jaten zanean, jaten zan, eta jezegoen. Zerbait izatzen bazuten, hor aragia sartzen zuten, txerria bat zeukaten, baina gero txerri hori azten zuten, eta hiltzen zanean hor, sasoi batean, aragia zeukaten, baina gero bestela ez. Eta oiuak eta bazeuzkaten, jungo zien pixanaka, oiua eta holan jaten, baina, esan dago, indio jarra gaur egun, badaukagu, lehen garai batean, hau kontutan izan, Ameriketatik ekarri zutela. Eta guk hemen, indio jarren zati, esan dezagun, oberena izango du, gehien baitatuena, edo ez? Azpizuna izango zan, gehien kontsumitzen dena, azkenean da, zati bat oso leuna, xamurra, errez jaten dana. Azpizuna ekarri duzu, ez? Nik azpizuna ekarri dut, bai. Bai, paparra igual gehien jango da, baina azpizuna, azkenean bada, ez? Eta azpizuna hitz egiten duenean, ez da txerriana, ero behiena bezalako azpizuna, azpizuna txarrixanak forma berdina baintza badauka. Bai, baina toki ez dauka berdina. Hori da. Hau, paparraren atzekalde azkenean da paparra, eta saietzen kontra itxatzita dagoen alde hori hor ataltxo bat eta indio jarra eta oiaskoan berdina da, atal horri gaina badukala hori zuek patre esan duzuna, azpizunan itxura dauka. Bai. Ez? Orduan itxura dauka eta xamurra bada. Horregatxe ditxuko da, pentsatu dute, azpizuna. Iskutauta doala, azpizuna bezala. Azpizuna ere iskutauta da, baina hemen bizkarrezurrean kontra, hor, Solomoan kontra hor doa, iskutauta goxo-goxo. Hementxe, gure tipula ja badau, nahiko transparente, orduan gehitxuko zagontxe momentu honetan. Gatza, gehitxuko zago bai, eskaia, nontxe daukot, hementxe. Espeziatutako arroz bat, bai, holan gurinakin da. Aldatzeko. Betiko arroz txuria ondo da, baina ez da min aldatuke ondo da. Eta arroz jarrikotzat aputxoa gutxi hau, holaxe, eta txigortuko hau, zebe. Minutu pare baten, bai. Bitxartien joen gonaz, hori, banabil hemen, indio jarran, azpizuna, paparra, hori, mosten, orduan hori ingo plantxan, eta kendu. Lehen esan dugu, aragi asko jaten dela, da igual, gaur egun zuk, igual, ez tozun nahi hainbeste kontsumitu, kurriak badie onak, azkenean da, errezta bat oinarri moruan hartzen dana, hau da, tipula gero jarri hemen, kurria, kokoesnea, salda, jengibrea, baina, gero, horren barruan sartu zeike, hau, enjakua, sartu zeike bebai arraina, sartu zeike bebai, holan barazki desberdina, kuiatxo apurtxo bat, azenario apurtxo bat, holan pusketa hunditan, hori gertzeko dala nagusisa, baina, gauz honetan, gauzkoan, arkume baldin baukazu, arkumearekin jan dezakezu kurria, txerrikia baldin baukazu, txerrikiarekin jan dezakezu, oinarria saltza honena, ondo datorkizu, gero beste, zuek etxan... Arrautzakin bebai, tofuakin, bebai.
edo ze gauzakin benetan. Tofuarekin, bai, aukera nindi jarrekin, hobeto, Patri. Bueno, tofuakin jaten da, Bai, eta oso gozoa geratzen da. A ber, nik benetan, ez daukadala. Txorien egin nagoen, nik uste dut, ez? Bai, egin duen. Tofua ja hainbat modutan indegu, eta esaten, txarrik ez dugu inezer, dana goxoak egon dira, eta hemendik animatu, bueno, noizean behin horrelako gauzak, nik ez dizuta esaten egunerokotasunean sartu behar duzunik, edo, baina bai egia dela, bueno, gure gaur egun gizartean dara magun aragi konsumoa jetxin behar dela, eta, bueno, alternatibak badauzkagu pila bat gainera, gaur egun eskura daukagu gauza pila, bueno, aprobetxatu ditzagun, eta gauza berria probatzea, ez gaina, da hori gauza berria probatzea, betikoa ondo da, eta mantendu behar da betikoa, segure kulturaren barne da, eta satiba da, eta horrek, ez, nik hor kontua, monumentuak eta, ez, Patri? Betiko eliza, gure monumentuak, eraikuntzak eta, horrek, gure patrimonioen satiba dira, eta horrek mantentzen ditugu, ez, gordetzen ditugu. Elikadura, edo gastronomia, gure betiko errezetak, gure kulturaren satiba da. Hori ere, zaindu egin behar dugu, eta hori horren lana, gu hemendik zuei erakusten errezeta biek prestatzen da, eta zuek etxean errezeta biek prestatzen eta transmititzen. Orduan horrek, gorde egin behar ditugu, nik ez dut esate jatetxe batzutan be, lan hori egin behar dela uste dut nik. Hartu eta betiko errezetak eta mantendu, segure kulturaren zatia, eta jente asko etortzen da kanpotik errezeta horiek probatzera. Nahi dituztenak, ez? Entzun dutena, marbitakoa, entzun duten bakaioa pilpileran, eta horrek dastatu nahi dituzte. Orduan, hori mantendu izagun. Hori lana da, gero Basoia solako iria hundixetara, ez? Euskal Herrixan, eta eskerrik asko. Eta zabaltze dituzte. Botako dira salda? Txoina? Ontsi bai, botakotza. Txak, jazta. Hau egongo da 6-7 minutu. Eta gero 12 minutu labian gogoratu. Bitxartian, engo plantxan, hemen plantxa bebai. Hemen bai, oiuka, ez? Arrozak jaben moruan. Bero. Oiuka da, sartaia. Sigillatu behar dugu. Hori da. Eta ez dugu nahi bere sukuak ateratzea gero, orduan, olako geruzatxo bat ingo dio kanpotik. Hori da, eta gero pentsau, naiz eta barrutik ez egon kosinatuta, gero saltzian bukatuko dugula, orduan, gordinik ez da geratuko, horregatik lasai egon. Azpizun hau, ez dakizun entzau nola prestatu normalean, hau plantxan eiteko bikaina da, labean erreta eiteko bikaina da, txingarretan, temperatura basuan ikinda daukat, 60 graduta, olako gailu bat baldin badukazu, eta zerbait berria nahi bauzue probatu, 60 gradutara, 4 ordu terdizero, eta nik ini izan dut umeen froga moduan, eta gaina goxu batera zan. Umentzako egiten den urdaiazpiko egozia, gaur egun indio jarrana badao. Umientzako edo... Umientzako denentzako hori da, denentzako gure txian egia zan... Nik hori jaten dut hori. Euskailuan beti dago guretzako urdaiazpiko egozia, ero indio jarrarena. Etxean eitea badago baita ere hau, egia zan, erraxa da egiten, lurrunetan egozita, ero bestela olako botan egituzuen espeziak, ero temperatura basuan. Eta gero hori bai, beharko zenuketen, ero olako gailua fin-fin mosteko, ero labanarekin aldu zuen finen. Hor, fin-fin espadago, ez da egongo noski dendan arategian zuei makinarekin mosten dizuena bezain fina, baina egia da... Besta ondo geratzen da. Koska iteko da. Nik probatu nos baititzen hau zelan da. Hori, zu basuan kosinatzeko gailu horretan daukaten nien, hortan, eta hortan, 4 ordutxotan edo, da itxena da, geratzen dago oso goxua. 4 ordutxo ez, 4 ordu. Txoak dira, 4 minutu txo. 4 ordu. 4 ordu, bai. Eta 4 orduan itxen da oso ona gero gozten utzi da hori. Eta nik, naiz eta finez moztu, batzuk saltzen dago bai holan horrek. Lodixaua. Lodixauak eta saltza itxuste, beraz, naiz eta lodixaua izan be, hori ondo saltzen da. Interesantia da, zerbait, azkenean eskura daukaguna, jateko xamurra gana, hainbat eta hainbat prestakuntza onartzen dituena, eta hori, aukeran, erosizazue, utzean enbasatuta naturala saltzen dutena. Ze badaude bezatzu, beti bezala, juten basa, paketetan eta saltzen dituztenak. Ez da izema, koloro, badaude adoboan edo bebai saltzen dituztenak, ondutakoak, ez? Ketuak, ez dakizez, horrek komeni da irakurtzea zer daukaten, ze hor, denan bezala onak egongo dira, eta beste batzuk, ez hainona denak. Baina, hori be, ezin zara fidatu, hortaz, ze batzuk ikuste dituzu olako, igual, ez dakit, 3 euro kostatau paketiak.
Gero ikusten duzu da, paketia gainera da holan dotoria, ez da gize, artisaua. Marketina patri dana dakite, bera. Baina, osagaiak baitza ditzuzu, eta gero, 150 indio hierra da bestia, almidoiak, azukarrak, irinak, da holako gauzak. Orduan, badauz beste batzuk, ez diela honen itxuran hain premiumak, baina bai onak izeten dira, da igual apurtxo bat merkioak dira, da nik geixen holan ikusi dutena 185. Indio jarra, gero 185 eta 185. Baina 185etik bera, ez dut erosa. Xerra? O hamburguesa moduan ja. Ez, xerra dan, xerra finfini dan. Xerra dan eta 185 bakarri. Hemen ez dugu publizidadikin, baina gero kontakotzut ze supermerkatutan, eta bai. Eta oso, gainera, eske igertzen da. Da goxua da, eta dauka, aragien zapore oso ona. Baina nire esan, ez hortik bera, a ber, zehor, azkenian da, olako xerra bat, izan beharko luke xerra bat, zuk hau beraiek, xerra, olako papar bat daukate, paparrak handia dira hoena. Ondu, olako adobo bat, horrekin piperrautzarekin, baratxuria, espezie ezberdinak, horrekin denbora bat izango dute ontzen, eta ero xerra da moztu. Horrek, gaineko geruza hori zenbat izan behar da, 1,3. Ez dakit, ja 1,3 asko iruditzen zek, hori paparra izan behar da. Paparra 1, Txoine, astu injat ereñotza arrozai. Oso. Infusionatzen. Erki. Bueno, mango dio, ereñotzak indarra duka. Bai. Ereñotzak, gero, lasai horrek oraindik beste 10 minutu irakin behar du, eta hor hartuko du zapore har. Oso ondo, bitxartian, hemen, hori, erregosten, olako, betxu, kolore hau nahi dugu, haulan urre koloria dauenian dana, aldedanetatik iguales, baina, bueno, badauenian holan nahiko kozinatuta, hori zu, oso bizian, nik beratzixan, topian, kenduko, bitxartian, goiez esartagin berdinean, hor, aragixan arrastuak eta getatzen dien, hor sartagin horretan, engo erregozi tipula. Eta jengibrea. Jengibrea nik ekarri osati bat nahiko lodixa, baina xafla bat bakarrik jarriko zat. Oso espeziatua gustatzen bajatzue, edo nahiko pikantia, eta holan azido puntuakin, jengibre gehiago bota. Ontxe, zapore, lehun hauak eta gustatzen bajatzue, bazkenean kurria, hemen bi koiara jarri ditut, koiara bat, eta jengibrea bai, xafla erdi, hori zuen arabera. Ze batzuk esaten da, eske kurria beti da pikantea eta oso espeziatua. Kurri lehunak bebai, eta kurriak bebai izan leike oso lehunak, oso finak. Eta ala ere kontutan izan, gaurkoan salsa esotiko bat egin behar dugula. Eta mangoa eramango du. Orduan, naiz eta kurri pikante bat, ero hemen jengibrea botak, ero mangoaren gozotasunak eta bere testura krematxu horrek lehundu ingo dute. Ez da izango horren fuertia. Izango du, pikante bat erabiltzen badu, noski argi izango duela bere indarra, baina bestela mangoarekin asko lehunduko dugu eta kostatuko dugu gure errezetago, ez? Bai, hemen txoi askua erretiratukot, olako, papertxo baten bazkenean olixua eta xurgatzeko, eta ontxe bai, beratzitik jetxiko. Bai, eta horri marrozuna, espeziak, ez? Sumotelian. Eta, hau baino lehen, lan asko auskate, Arroza, laber, sartu guztu? Bai, sartu mesedez. Hori gogoratu. Temperatura eta jarrita daukozu, ez? Bai, temperatura jarrita dau, jarri euskostasuna da, denboria, 160 gradutara jarri dut olan ez erreteko besta, 160. Oso lehuntxo, 12 minutu, bai. Memorixa hona daukotzu, Bueno, ez pentsa, Bueno, hemen, atabatzen dan olixuak inontxe be. Tipula jarri baino lehen, eta hau, gordetzen dugu nenien, jarriko zezu hortik mesedez? Biztan. Pasako? Tramparik ez dugu laiten. Bai, pasako trapotxo bat. Hori, hemen txe, garbitxuko apurtxo bat. Eta jarraitxuko kosinatzen. Hau da, azkene etxien moruan. Hori, apurtxo garbitu. Ezken, nik beste programatan eta ez dut ikusten jendia hor sukaldiek eta garbitzen. Arginanok beti. Oso garbia da. Arginanok bai. Oso profesional horretan bitxo hori. Egia da, nik horretan, ondo indakoak esanin barria, eta nire izan beti fijatzeu izan ez bera, eta nola, zerbait jenda, jasota. Eta hor badau beste bat, eske Japoniarra sukaldari guztiak, Japoniarrak bidia ematea. Oie die, dana, detaile guztiak, nola garri eta trat, eta, ikusgarria.
Bueno, errezeta honekin, bukatu ze nutrizionalki esan alduguna, kurria erabiliko duna, digestion dako lagungarria da, antiinflamatoria ere bada kurria, onduan interesgarria da, mangoak C vitamina dauka, fruta sartzen dugu, zuntza dauka baita, orduan burdina ere badauka. Nutrizionalki, esan dezagun gainera izango zen, ez? Legunean plater hori esaten genduena. Harvard platera. Harvard platera, ja. Kipula daukagu, barazki moduan, fruta daukagu, ez? Hortar, multzo berdina sartuko genituela, proteina ere badaukagu, gero arroza, zereala ere badaukagu, plater osoa, afaltzeko ero, bazkaltzeko eroan, plater bakar moduan. Bai, oso, interesgarria dela. Danetatea dauka. Esan azarrakin gatozain, lehen Euskal Sukaldaritza eta Euskal... Kurrian inguruan ez da egongo esadatik baina. Ez guk gehien bat, gurriak naturarekin eta animaliekin da lotura handia daukate, eta gaur indio jarrekarri zuela, indio jarrekin ere ez dauzkagu, guk gehiago, oiuak ganeuzkan, eta oiuarekin badauzkagu hainbat, eta... Ez da gentzagutze duten nik oiuakin lan... Hori da horan, eskatzula okurritza, baina gero esate dut zuenien esate zuen, Isilik oioak pixein arte. Isilik oioak pixein arte. Hori da, egon isilik, ze oioak ez da pixik egin. Oioak, ez da gizunetako, oioak iten dagoena da, dana batean botatzen du. Horre, bere kakak eta pixa dana batera doa. Ez da egiten ez da gu bestean, oioak eta egaztiak, ez dira gu beste animalio, bestea moduan, pixa alde batetik eta kaka bestetik ez. Oioak dana leku berdinetik egiten du, eta da, naztu da. Orduan, pixa ez duen ez egiten, hori ez da, egon isilik astarrak umiain arte. Bai. Olako ezaera bat izan. Laburpen bezala, egon isilik. Egon isilik, hori da. Oioak hautz artean, ekaitza dugu artean. Horrek, hautzan artean horan ibiltzen badi ez... Egoten ninen ardi astoratuta eta hori, normali... Eguan ditxarra datorrela. Meteosat eta holakorik esken euskan, eta jendia begiratzen zuen, hori, zerua, lainoak, animaliaen jarrera... Eguraldia.net edo holakorik. Holakorik ez zebien, ez zan funtzionatzen, eta Peio etorri zanean, esaten goian bego, Peio bai, erraztu zituen gauza asko, eta irratien dentzuten genuen eguraldian eta temporekin eta horrekin, baina lehenago, hori, tipiko izan, ez dakit nungo hartzaia, eta hartzaiak zer zeukaten, naturarekin bizizian hartzaia beti, eta naturarekin, bazekiten animalien jokaera, eta zerua eta pixkat irakurtzen dola mazekiten, haizek eta horrela, eta horrekin naturarekin guraldia pixkat asmatzen zuten. Esperientzia, ez? Azkenean, hor biziz bazara da. Eta gero beste oso klasikoan munduan luzaro bizi nahi duenak, oioekin ohera eta txoriekin esnatu gora olako zerbait, eta hori da. Goiz sartu ohera, da goiz esnatu. Eta goiz esnatu. Baina hori, ez, hainbat, hori nik uste dut ez dara izan beharrek jakin ere badakigu, nahiz eta oioak oso goizuten diren, hori ere abisatu gara. Goiz dutan joten dira. Amarretan? Oioak amarretan doa 8. Ametzean da bila oioak. Mi luze ikusi eta bera. Hori da, Euskal Herritarra hone... Normalean, amarterdiak berandu... Hori ezin da esan, ez da prime time ikustea, ez dauki, beraz, zuek telebista ikusi, ez dakit. Nik ikusten ditut. Hogeita labor. Informatiboak ikusten ditut, eta horiekin... Oberatzen zara? Pixat hori, eta usten badiate. Etxeko agintariek, noski. Ni normalian amaretan da jotenaz, Ni orokorrean. Amarterdi. Inoiz gatu naiz pelikula emate guztien da, 12 erdiko era, eta ja erdi intzorianan, ero esnatu inaute, noski. Pelikula bukatu gutxitan, egia esan. Eta bebai, amaretan joeten basari hoera da, egoten badalan programa bat gustatzen gatzuna, ITB nahieran daukotzu, Hori da. ITBko publizidadea. Baina, Patri, hori gaur egun eskura daukagun, dana nahi da, gaur egun ikusi alduzu, baina telebistarekin ere, gaur egun, saio bat, txorien, aztezat ikusten, eta ja, azkenengo errezetan bukatzen ari gara. Hartu, atzera bota alda, eta programa hori ikustea dago, hasieratik. Telebista, nahi dut esan, izaten baituzu olako kontratuzko, olako... Nik egisa da olako ez daukatela, baina, bueno, nik hori balde, eta zenba saio, Sukaldeko saio hartzen ditut, eta ja doaz, agian, asitarrez eta ez dakit 5-10 minutu, orduan, baina, ez dut dara ikusi, orduan, atzera botatzen dut. Hau ikusten duzu da, ze izango da hau. Ikusten dut, indio jarra hemen, ez dakikula, behan, arroza dagoela.
esaten zuen, aber, zer izango da, gero hor, bitu, esnearekin, esne gaina izango da hori, ez, koko, gaur, esotiko bat oz, koko esnea daukauz. Orduan, bueno, atzera bota alda, eta ekusi aldia da. Orduan, eskaintza hain zabala dago telebistan gaur egun, lehen 3 kategen euskan eta gaina altzatu imarzan horiek aldatzeko, horre bera, nok aldatuko da, lehenengo katea, bigarren katea. Zuzeitzen zinuten txandaka? Normalean nien ditzen noten telebista alrean, beti goten zan urte kanpuan, orduan, baina bai, anaiak, ero hartu, eta venga, eta pank botoia eman berzitzaion, 3 golpe, sintonizatzeko telebistai, zela zuen ondo sintonizatzen, ero horrela, hori atzo kontatu ziaten anekdota bat. Bai. Einaut Zubikarai, oin Zelanda berrian dago, atezaina izan zen realekoa. Bai. Hau ez da kontatu aldan, irratia baina, bueno, egon bate horrek, 28 urtekin karnetatara zuen, eta zeukan Citroen Z-ekira, bere ama gordetakoa, San Sebastian Z erolako matrikula zar bat. Bereziki berandako. Berandako, eta karnetatar zuen, da realekoa, kriston kotxeakin, da einaut bere Citroenakin, txor, da egon parkinean hartu eta inoten kotxea dara kriston golpiakin. Ta aranburu gero esan zion, iau, zer etxe? Hauen dira, goizian ez zuen arrankatzen hartu eta maiuakin, din-dan! Berdan. Maiuakin. Osa, telebistan estrategia berdina kotxien. Kotxiakin, eta antza, iritsi zane zubietara orduen arrankatu zuen. Etzi zuen, hau zuen etxietan. Eta zuen kotxiari gutxia. Jendiak nik da kotxia, apurat, errespetu gehiago eukiko tzalaz, horrek, bere diruak dugu alixo ditxu. Kolpiako lan eskuakin telebista, bueno, ez zotzan txarrik egingo, baina kotxia maiuakin. Baina gaur egun inok ematen aldio telebistari, golpe egin nahi. Txoriene abildu egit tv.eus, ematen aldio zuezuek. Nik behitu irratiari inoiz eman dio bate emat. Bai. Bai, ni daukat horre sintonizatzen dienak garai batetakoak. Bai. Eta egun ematen horako toketxo bat, Tak, eta txik, harrapatu ikan du. Hobeto. Hementxe, anakarduak joango dio lan ikutu kukuruskari bat emoteko. Bai. Platera bukatzen dugunien. Hau da izango da, bueno, apaintzeko ez, bai, bueno, janeingo. Ez da apaintzeko zerbitzatzeko. Jarriko duguna azkenian. Eta utziko, minutu pare baten, hau gehiago erregostera da, saltziekin goiaz. Vale. Gero mangua, gero botako diozu, ez? Bukaran? Hori da. Bai, ointxe... Vale, oso ondo. Ikusiko. Bueno, hemen, itxeiten ari gala, esaera zarriz da, antzinako historiakin jarraitzen du, eta hor Turkian, arkeologo talde batek aurkitu omen du Bogaskoi Atzusa herrian. Bogaskoi Atzusa. Atzusa. Herrian aurkitu omen dute, bueno, orain arte, inoiz aurkitu idatzi batzuk, hizkuntza baten oin arte ezagutzen ez zienak, ez? Herria oso famatua da mundu mailan, 1987 urtetik UNESCO, munduko ondare moduan identifikatu zuen, 30.000 hitz dauzkate holan idatziak ero daude, hizkuntza ezberdinera, baina aurkitu dutena, ez dute zautzen, ez dute inoiz... Beraz izango da, horako hizkuntza bat igual desagertuta dagoena edo? Bai, ero ez dana ezautzen, eta hor, inguru hortan, ititak bizi ziren, eta antza ititak, bai ibiltzen zirela, antzinako, ero lehenagoko, horre ondako hizkuntza zarrak berreskuratzen, ero lan hori hartzen zutela. Eta, bueno, horrari dira, nundik datorren, eta, bueno, indio-europeoa dala, hortik Europako ia hizkuntzak egin datoz, Eulia egona egeldi, euskara izan ezik. Euskara ez dator hortik, baina euskara hitz egiten diren ia hizkuntza gehienak inguru horretatik horretakoa dira, familia horretakoak, esan dezagun. Eta, bueno, nahi dut esan, beti aurkitzen dela. Jentia azkenian ez, esaten du, uste du dana aurkitu dugula, eta oraindik ez du esautzen, zer. Eta falta dana. Bueno, errezeta, Patri. Hementxe, barazki salda. Ja tipula dagoenean oso ondo erregositxa. Barazki salda, koko esnea, eta kurria purtxo bat. Kurria hautsan kasu honetan. Hau da sweet kurri deitzen dana, hau da kurri gozoa edo, kurri leuna, suabea, horakoa, orduan. Hau, apurtxoa gehiago jarriko za. Bota beldurra, bota. Bai, bodako zau. Eta ontxe, oiaskoa, hemen, honei emango zau, irekin aldi bat. Eta bitartean joango gara, kokoa mosten. Mangoa. Kokoa barruan da. Baina, zuek barrengo dozue, baina nik, lokoak hanka sartzea pila bat ditut, baina egia da zu, buruan daukazu azkenengoa, kokoa ez da izan, eta hemen kokoan hasten ari zara, esaten, ondo hain naiz kokoan hasten, urrengo pausu hau da,
Eta gero, bai, mangoa esan behar zan, baina ez da horren erreza, egin hon behar gara kosinatzera eta hitz egitera zuekin, eta bi gauza batera itea batzutan zaila da. Batzutan saiatzen gara. Saiatzen gara. Bueno, hemen mangua. Mosteko, nik bakizue, hemen erakutzi dutzuet noizpait, nik badukan nire mosteko... Laukiak eta... Hori ez? Goiara bat berko duzu gero? Bai, mesedez. Hori, beti hemen, aldiak. Ondo zaintzen dago, Zeu zaina. Hemen aldiak, esurra zentruan utziz. Bai. Eta, gero, zentrua, bueno, beste egun baten moztuko, ze nik moztu duten modua da apur bat bitxia. Orduan, nik normalian ikusten dauen, han Costa Rican da, Ameriketan eta egon nazenean, han itzen dauena da, erditxik moztu, holan, kiwi bat izango zen moruan, atara, eta holan, koiariakin jaten daue. Holan, jogur poto bat izango basan bezala. Baina ondo helduta onbardu horretako kokoa. Bueno, nik koiariakin eta normalien ez dut itzen. Gero labanakin txasun. Bai, labanakin buelta, eta, ontxe, holan, kentzen dutzat. Eta laukitan hor, nabaritu ingo ditugu mango zatiak eta hor dauden. Bueno, gero, desegin ingo da, ze hau irekiten dabil, da, bueno, ontxe bai, utziko saltza murrizten, baina bai, berez, hau, barrura, botako tzaue bai, beste mangua, utziko murrizten, ezebez. 5 minututxo bitartian joango gara gure labeko arroza behitzen, zenik entzun duten jaula titi-titi, pipi-pipi. Beraz, joango gara horren bila eta segitxuan etorriko gara dana zerbitzatzera. Pentsotan gatzu? Bige. Titau. Bueno, hemen txaukau, plo-plo-plo. Hor salatakin, hori da, pilpillean, gure kurria, da hemen igertzen die betxu, satitxo batzuk horixauak, mangoanak, eta hemen gure indio hierra. Orduan, arroza, ondo bilduta, ze, karo, labien sartzen dugunean, hau da, arriskua, gero... Zigorrek heldu dio, gabe, hemen zegoen egon gara garbitzen hau pixkat, eta indio dolan, eta, bueno, erretzeko moduan ez, baina bai indigula olako karastada bat. Orduan, oinarrean. Bale, arroz pixkat. Arroz pixkatxo bat, gainien be, joengo da, bueno, lan, gure saltza, oiasuakin, eta hemen, bueno, martorri apurtxo bat aukitzen bozo lan, ikutu berdea emateko, perrexila, gure zuena, guk? Anakardo. Anakardo batzuk. Eta hau da, gure kurria, indio hierra eta mangoarekin. Titau. Azkara itzen da. Bai. Eta baina, bueno, gorret esan, gero hau egin da baukazupe berotzen erreza da, ez? Bero dau, nola ez? Ojo, no? Bero oso goxo. Gaina indio jarra du bere puntuan. Mangoa bai, moto dutza holan bere textura... Hau etxen inget niko, Bai? Baitu, ondo. Alberto Gabonetako esan du behar duela, baina... Bai, nik etxean bai. Gabonetarako exotiko. Pentsatzaka baina, bueno. Eta orain labia piztuta dagoela baliatuz, banik zerbait prestatuko izue labiarekin, da, bueno, postre klasikoa. Eta gabonetarako? Gabonetako balio du baita. Betiko klasiko bat. Bai, postretxo batekin atorkizue orainik, eta honekin, bueno, astebukararako plan ematen dizuegu. Eta ingo duana da, arrautzesnea katumin gainekin. Nik lehen jatetxean, bueno, gure etxean, egiten zen, eta nik gainea banaz arrautzesnea gaietarekin jatekua. Bai, pero lan, bigun geratzen zanian da. Ni hain bigunez, nik uste daten erdi biguntzen hasitako, baina honik kurruskari puntuatekin. Eta gero gainera, jaten nuen gaieta, eta besten bajartzen nion gainean, eta hori bai zegoen kurruskari. Baina jatetxean behiten dituen nik katumin gainekin. Orduan nik jarri beharren gaietak egindakoak, noberak egiten zituen. Orduan, gaur erakutsiko dizu, arrautzesnea egiten, nik uste dut gehieno jakingo duzuena, eta ero katumin gainak egiten. Nola egingo du nau? Lehen bizi, bainilarekin esnia irakiten jarri eta infusionatzen utziko du. Bitartean, katumin gainak egingo ditu. Horretarako, gurina, azukrea, irina eta zuringoak nazik, mauka batean sartu eta 200 gradutara 10 minutuan egingo ditu. Arrautzesnearekin jarraituz, gorringoak, azukrearekin da irin koiarakada batekin nazi, eta horri esne beroa botako diogu.
zutela jarriko dugu, eta irakiten utzi gabe, loditzen denean, atarako ditugu, eta hotza denean, zerbitzatuko ditugu, katumin gainak aldamenean, ero gainean dauzkatela. Bakitzu batek hemen taldian pentsatzen zauela, katumiak irakurri dauenean, pentsatzen zaen, zigorrek, azken aldian, indautxalan barrabilak, enditxu behin mingainak, ez dakiz, eta batek pentsatzen zaen, katuan mingaina benetazko erabilizaben postre bat itxeko. Betxu, zerako bilura daukan eta donetako jendiak, Ulertezina. Zeinek ez dut ezagutzen, katu mingaina, gaina batzutan saltzen dituzte, txokolate pixkatean mustita erdia, beste batzutan sandwich bezala, betegarri batekin bata bestearen gainean. Katu mingaina die, betiko, gozogintzako klasiko bat, eta oso errezak egiten, ikusiko zuen gaina, neurria dira. 50. Beraz, gogoratzeko erresa, espaukotzue, gero jarrikotze dugu hemen errezetan neurrixak. Errezeta hau dator, frantziatik lang de xa, ditzen da, euskaraz itzulita katu mingainak. Eta nik enakixena da, katu mingainak deitzen ziela olako txokolate bonboi batzui. Zu besta, ez da? Holan, Austrian jaitxo zien, baina, saltzea itxuste olako kaxatan eta, katu mingainak. Eta holan, txokolatezko bonboitxuak bebai die lusengak. Ez dakite, formiagatik izango da, testuriagatik ez dut pentsetan, ze katu mingainan testuria benetazkoa, bada holan, sorrotza, holan, latza, bai. Orduan, horti dator, eta beste batzuk, katu mingaina esaten dutzie, horrek, tiramisuan dako eta izaten dien bizkotxo horren luziei. Bai. Diela, horrek bai. Egin dituen oie betxorien, bai. Horrek bai diela, askoz be, potolotxu hauak, horrek xurgatzen daue oso ondo, horregatxik erabiltzen die tiramisu eta itxeko, eta horrek berez, saboiardinik, beti denik ezagutzen dien bezala. Berez, gauza desberdina die. Bainilla, erditik moztu, hasiak kendu, eta hasiak eta bainilla ona. Gero iragazingo du, eta bai, bainilla hasitxoak atarako dira, baina trokotxa, ero leka horrutziko du. Beste alde batetik, hemen hasiko ditu, denak, berdin da ordenata. Irina, azukre hautza, 50, arrautza zuringoak, hemen gorringoak erabiliko ditut gero arrautzez egiteko, arrautza zuringoak, 50 gramo. Eta gurina, holan, pomada eran, ero, esan da, holan, pixkat bigunduta, Eta alaska batekin, ondo nazi, holako oreba lortuko du, eta gero, mauka batean sartu, eta labea 200 graduta daukat, eta ingo ditu holako katu mingain itxura daukaten. Gaietatxo batzuk. Irakiten hasi behar da, aitor sartu hemen, tapa, eta hori nahi duguna da, esne honek, bainillan saporia hartzea. Egonek geldi... Infusionatzea azkenean. Eta hementxe, azukre hautsa jarri duzu azkenean testuragatik, ez? Azkenean katumingainak badalki hori oso leuna die, da orduan azukria sartzen badugu, igual. Normala sartzen badugu, hemen egon barko ginen ondo desegin arte, eta desegin gozan, baina zailduko dizigun lana, eta honek... Holan, errexaua. Komodu, eta errezeta holan dalako. Egon gozo gile batzuk, orduak eta orduak pasatzen dago egiten, Patri. Nortu gara hemen ezer esateko ere. Egongo di eta ez dakik gero siestia botako zabien edo ez. Guk hemen txorienen beti komendatzen dugu, goxuak, onak, astebururako, da noixian behin gabe bai jateko holan resta goxuak ondo dauz, baina beti sustatzen dugu, kirola itxia, baraskisa jatia, eta elikadura osasuntxu bat eramatia. Eta siesta. Baina, ontxe, ikerketa batzuk eta atala die, nun esaten, kirola itxiakin besta ez dala nahikua. Bai. Siestia bai bota bidala, siestia ez dala alferkeria bat, baizik eta gauza bat oso osasuntxua. Nik botatzen dut aldudan guztietan. Ordu erditxo bat, 20 minutu, eta horrekin, altzatzenaz, batzuk badire, gehiago egiten bauzuk gero gaina altzatzen apur bat. Ez da gizun zauzen, batzuk itxen daue, nik horre ditzotzat pijamako siesta, batzuk pijamia jarri, oia zabaldu, bertan zaru da, 3 ordu edo baten dago ez izan. Hori bai da alferkeria bat. Zientziak esaten dau, berez 20 minutu diela holan egokixena, eta 20 minututan itxen dagoela, zure buruak, zure garunak, deskantzatu, zure giharrak bebai, deskantzatu itxen daue, eta hori ona dala. 20 minutu, hori da neurria. Hori da, 20 minutu. Katumingaina egiteko, holan, ingo horrelakoak, eta tarte utzi behar da,
kontutan euki, hau asko zabaltzen dela, baina asko zabaltzen dira, Orduan, hartu, eta pak, horrela jarriko ditugu, tartea egiten, eta gero, itxatzi batzutan itxatzi egiten dira. Hartu, moztu egiten dituzue, eta ez da behin arazorik, Hori. Arazo barik. Vale. Oso ondo. Ontxe batzuk horrekatu mingainei, erresuma batuan eta ladies fingers deitzen jake, ze azkenean lady fingers, emakume baten atzamarrak, ez? Horren itxura beholan, labian sartu baino lehen ematen daue. Labian eta gero loditzen dienien, ez hainbeste, baina holan, bueno, apur bat ulergarrixa. Eta bain, bukaerakin nik gustatzen zaitik holako botoitxo batzuk, eta gero, batzuk izateko lan botateko, hauek lehenxia bat arabardia, adi egon behar da, zezkenean, 6-7 minutuan botoitxo hauek egiten dira, noiz puntua noiz dauden, Patrik esaten dugu askotan, ez? Labiaren arabera, eta printzipioz holan egiten baduzue, nik esan dako denboran egiten dira, baina ikusten dituzunean aldamenetatik gorritzen hasten dira, hauek izaten dira aldamenetatik holan gorrituta, eta erdi ingurua zuri aldera. Hori da momentua ateratzeko. 100 gradu, 10 minutu. Bai, 10 minutu, hori aldo zuen, hauein, siestara joen, eta 10 minutuan ez datu. Motza, ez hori, Patri? Bueno, holako... Ez luzegia, ez motzegia. Lokarkadatxo bat, txikina, baina hori esan daue, garunian beho tamainian, igertzen dela pila bat, eta indago ikerketa bat Londresen eta Uruguayen, eta 400.000 pertsonei, jaki ikerketa hori. Eta azkenean, siesta botatzen dagoen pertsonen artean, eta siesta ez dagoen horrei jendean artean, eta garunan neurrixa da desberdin, eta dago 16 zentimetro kubikoko desberdintxasuna. Aldia? Hau da, 3 eta 5 urte aldeko desberdintxasuna, urtiekin konparatzen badugu. Beraz, osasuntxuena, siestia botatzea, hori bai, berri politia. Bai. Beti notizia txarra izango, ez? Bueno, irinako jarakada bat, harto almido jane izan eskero, lanzeliako lematero baldin badukazue, arrautzez egiteko, eta ero, 4 arrautzak gorringo. Hemen, nahaziko dugu agundo, eta beti, arrautze gorringoak eta hemen irin pixka bota dira, baina komenigarria da beti bada espada, esne berua ona botatzea, ez ona. Arrautzak esnetera baizik eta esne berua ona. Eta horrekin, ekidingo dugu mostea, bezala arrautzak temperatura, egon hemen pausatzen denbora bat, eta horrekin epeldu da ero pixkat esan dezagun, baina komeni da beti ordena hau izan behar da. Nahaziko dugu, eta honek oin zutara joan behar du. Zutara, hoxe, ez du irakin behar, orduan, zu ertainean jarri berez, 83, 84 gradu, 85 gehienez hartzen dituenean, kanpora. Baina hor gorpuz pixka bat azten danean hartzen, irakin ez duin behar momentu batean ere itxaingo dugu. Hemen, aprobetxako du, eta bertan, holan ez dugu beste lapikori zikinduko. Hori da. Eta hau, zu ertainean, eta hemen, hoberena da, egurrezko koiara batekin, ero horrelako katumingain batek, hau katumingaina dala, zergatik honetan azurgatzen duelako, ingo guna da, zu ertainean jarri, eta ikusiko zu, gero, gorputza hasiko da loditzen pixkanaka, guk hemen krema inglesakin ditugu, diela bakarrik gorringoak, azukrea eta esnea. Hoie bai ez dutela, inoiz heldu behar, ez da irekin puntura ere ez. Honek irinko jaraka txikioa daukanez, temperatura pixkat gehiago aguantatuko dugu moztu gabe. Bai, baina hala ere, hoberena, poliki holan, eta gero iragazingo dugu, eta gero torriko gara, katiluetan jarri, eta jaten, ze txarto ez? Txarto bizi gara bai. Oso. Eta gero zista. Garantzitsua. Bukatu baino lehen argibide pare bat. Lehen gare batean, guk iten genituen katilura atara, esnea zanean, da gainean geruza bat itzen zan hori esne gainana. Hori ni gustatzen zitzaidan, baina ni bezala iten ditu danean arrautz esneak gero, plastikoarekin estaltzen ditut, eta izerik ez egoteko, inungo geruzarik ez egiteko. Eta gero ja hemen daukagu hotza, etxetik garri duena hotza, eta hau katiluetan. Eta ni bainillakin egin dut, baina bain dezakezue, limoia eta kanelarekin, laranja salarekin, nahi duzuen moduan, Alda. Etxonba. Alda. Txaon, txikiak ero zein da dituzu. Txikitxoekin. Venga, txikitxoekin. Txikitxoekin, venga. Txak.
hauek katu mingaina ezin zailo ditu. Bueno, mokadu txokuak. Hau izango zen, gure arrautzesnea katu mingainarekin, eta hau izango zen, botoitxuekin. Botoitxuekin, hori da. Arrautzesnea, botoitxuekin. Hemen da hori, ez daudek patriolan biguna gustatzen zaila, baina kurruskari puntuarekin. Zego xua. Zeona. Betiko errezetak zeona dauden, berriak zoragarria dira baita, kontua da, sukaldean sartu, astobuekoara, aprobetxatu hortarako, gaztelenean. Zu jarraiz egiten. Agur! Gaztelenean, ona.